Isildu egin zen, beste zerbait bururatu ote balitzaio bezala, baina lehengo aritik segitu zuen. Eta zuk esango didazu alegrantzia hitza? Nondik dator itxon hori? Ba aldu zer ikusirik mugimenduarekin? Ba bai, badu, nondik dator? Alizer, alekriz, animatua, biziduna. Ilunabarraren unea zen, lurreko animalia guztiak isiltzen diren ordua. Prisara sartu zihoan eta eguzkia eskutatu aldetik zeruaren lainoek ardoaren kolorea zeukaten. Urrutira, Villamedianako teilatuak beren zehaztasuna galdu zihoa zen. Irakurri alduzu Carlos García izena duen poetaren zerbait? Galdetu zidan. Enuela ezagutzen, erantzun nion. Zergatik esaten didazu? Ez, bakarrik Carlos García horrek arratsari buruzko poema batzuk dauzkalako. Eta nire oraingoen antzeko reflexioekin. Poema askotan aipatzen da arratsa hitza, argudiatu nuen. Baina nik esan dizkizudan horiek onak dira, sakartu zen bapatean. Baina inguruan gertatzen zenarekin kutsatua zegoelako edo lehenengo susurlara bihurtu zen, sosegura. Carlos Garciak ordu honen gelditasuna aipatzen du. Ordu honetan txoriak eskutatu edo isildu egiten direla. Jendea, bideetatik joan eta pasaiak finkotasun bat hartzen duela argi eskasarekin, teatroko dekoratu batena edo. Eta zeruak berak ere finkoago dirudiela. Eguzki edo laino mugikorren ordez, beti leku berean ikusten ditugun astroak jartzen baitira.